Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo Eire, zer moduz? Ondo, gaur osteguntxo. Kaixo Mai, zer moduz? Egunon ekipoa, primeran, beti bezala, primeran, tetetere. Bida, ez zait zerratik, baina Mai etortzen den bakoitzan, era batera do bestera, zirkoa hitz egiten amaiten dugu. Tetetere. Beraz, badakit, hasteko, abesti hau jartzen badut, bueno, ez du dala gutxi egingo behintzat. Bai, alaxe dago Juri. Programa honetan beti dago zirkoaren aipamena. Begira, 1700 eta 78ko gaurko egunez, Londresen, Philip Astleyk lehen zirku modernua ireki zuen, The Astley's Amphitheater. Philip Astley zaldizko eta akrobata britaniarra izan zen eta zirko modernoaren aitatzat hartzen da. Hasieran zaldi ikuskizunak eskaintzen zituen. Erakusketa horiei musika banda bat gehitu zien, eta denborarekin aisialdi eta ikuskizun ibiltarietako beste pertsonaia batzuk gehitu ziren. Hala nola, akrobatak, malabaristak, mimoak edo paiazoak. Ordura arte, mota honetako artistak azoka ibiltarietan edo antzoketan aritzen ziren. Antzerki emanaldi ezberdinen artean egiten ziren tartetan. Dena den, 18. mendean David Garrick antzerkigileak zuzendutako arte estenikoak arazteko mugimendua hasi zen, beraz, artista mota azoketara eta inguru ia bazteretara utzi zuten. Astleyk bere ikuskizunean txertatu zituen eta eszenatoki berri bat eman zien antzesteko, zirko modernoa sortuz. Historia polita, Mai. Alare, harritu nauzu. Zirko aipatzean argako erreginari buruz hitz egingo zenuela uste nuen. Jaun Andreok, pista nagusian, argako erregina Mademoiselle Agostini Remigia Etxarren nafar funambulista, guztiok jarri zerura begira. Garela esaten digute, etxetik kanpo gaudenean, ezaguzue ezagutzen, eguraldi Euskal Herrian, euriarekin dantzatzen dugu, amaria betetan zehar, gaur eguzkia ate... 1921 hiltzen Remigia Etxarren Aranguren. Izengoitiz Mademoiselle Agostini eta argako erregina ditua, funambulista sonatua izan zen. Herritar asko zerura begira jarri zituena sokaren gainean egiten zituen akrobaziekin liguro duta. Ara, ez neukan efemeride hori apuntatuta, ze injustizia. Injustiziei aurre egin behartzaile beti, Mai, bestela galdetu Rigoberta Menchuri 1982an, bakearen Nobel saria irabazi zuenak. Bai, Guatemalan jaio zen 1989an Rigoberta Menchú Tum. Indigena kitxemaia da, Vicente Menchú Pérez eta Juana Tum Kotojaren alaba. 1989an zuk, ez dakit nola esaten dan, barkatuko nauzue, Komite de Unidad Campesina taldearen sortzailetako bat izan zen. 1980an, Guatemalako poliziak Vicente Menchú nekazaria eta euren etniaren eskubideen arteko ekintzaia zena egin zuten. Militarrek Rigobertaren senideak torturatu zituzten ama barne eta beste batzuk hil justizia sozial aldarrikatzagatik. Rigoberto hurrengo urtean erbesteratu zen. Bere bizitzan zehar, bai Guatemalan, baita nazioarten ere gizarte borroketan parte hartuta aktiboki. Quedó una niña, testigo mudo fue de aquella atrocidad. Padre y hermanos murieron en la pira, quedando Rigoberta en completa orfandad. Desde ese día juró tomar venganza, usando el arma que olvidó la humanidad. En la palabra hay más filo que una lanza, y es la esperanza que ha de darnos libertad. Rigoberta Menchú, si existieran muchas como tú, en la
tierra no cabría. Beno, argaren erreginarekin enaiz gogoratu, baina ez dut protesta kantaren erregina ahaztuko. Folk kantari honen abestiek ere injustiziaren aurka oihu egiten dute. 1900 eta 41 jaio zen New Yorken Joan Baez. Joan Baez bakaren aldeko ekintzaile nekaezina izan da. Estatu Batuek Vietnamgo gerran izan zuten parte hartzaren kontra agertu zen. Era berean Txileko diktaduraren kontra kantatu zuen ere bai. Ba, entzun. Remigia Etxarren, Rigoberta Mentxu, Joan Baez, erreginen pokerra osatzeko bakarra falta zaigu, Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir, idazle, filosofo eta feminista frantziarra, 1908ko gaurko egunez jaio zen Parisen. Gai politiko, sozial eta filosofikoei buruzko eleberriak, entxeguak, biografiak eta monografiak edatze zituen, eta haren pentsamendua existentzialismoaren barneak kokatu da. Haren lan batzuk bigarren sexua adibidez, feminismoaren sorreraren bultzagarritzat hartzen direlarik. Simone de Beauvoir, vous faites partie de mon histoire. Et si je vis mieux à présent, c'est que je vous dois tant. Simone de Beauvoir, vous êtes au fond de ma mémoire. Et si je vis mieux à présent, c'est que je vous dois tant. J'ai dans le cœur ce jour de printemps, île de Réanne et Sylvie, le vent défait votre... Ba, feminismoaren olatuetatik kanta hori itxasoko olatuetara, gaur ezin dugu Jose Maria Zubia Aita Mari itxasgizona ahaztu. 1896ko ekainaren... Ui, ama, ekaina. Urtarriaren bederatzean... ekaina izatea. Bai. Eta ez oraindik urtarria. Bai. Esplikazioa daka, urtarriaren bederatzean hiltzen Galernak ustekabean harrapatutako Getariko bi txalupa Elkano bat eta Elkano bi salbatzen saiatzen ari zera olatuek irentsita. Denak hil ziren, 38 arrantzale zoritxarreko egun hartan. Donostiako zein Zumaiako kaietan eskultura bana ditu Aita Marik. Eta dakizuenez, badago ere bere izena daraman itxas salbamendu itxasontxe bat. Arnasa daitu gure arteko itxasoan, erioaren errito, mundu berri bat ez dugu erraz ikusiko. Legea da betikoa, legea da betiko, hala ere, legearen gaindik doaz, legearen gaindik gaur, hala ere. Tira, zeiru izen zaizue gure gaurko gonbidatuak aurkezten baditugu? Ados, goiuri, baina musikan bajarrotako, Ai, Jesus, neska. Hori da, musikan bat, eta badakit zein. Gaur, 81 urte egiten ditu Jimmy Page gitarra joleak, Led Zeppelin bandaren sortzaileak. Nik uste dut Stairway to Heaven ona izango litzateke da gonbidatuak aurkezteko, ez da? Oi, beti eskan. All it glitters is gold, and she's buying the stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed, with a word she can get what she came for. And she's buying a stairway to heaven. There's a sign. Orain bai, musika honekin gonbidatuak aurkeztea plazerra da. Gaur, Xabin Fernandez aktorarekin izango dugu eta ez da inozentada bat. Xabi Tolosarekin are arituko gara. Ze kontatuko digu urte berri honetako bere lehenengo kolaborazioan? Eta Arkakuxo ere itzuliko da gurera. Zetak, TikToken debekua Amerikako estatu batuetan, auskalo. Bueno, bakarta sorta osatu dugu dagoeneko. Nik uste dut hasteko moduan gaudela.
Koloreko eskaileratik igotzeko prest? Igo ezazue apustua, gurekin ziur irabaziko duzuela. Egunon erreinen pokertzaleok urtarriak 9 ditu, eta osteguna da, ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin, Eire Maia Manterola, egunon. Egunon. Eta zuekin, Mai Gorostiaga Pozo, egunon. Bihotzeko bata, eguna! Apartak dantzariak dioz etxatean nigo irizi zarandian hauzue, eta hau, bigarren kafea da, ongi etorri guztioi, naiz irratira. Ziartan aurrera goaz nahi gabe, atzeko leiotik kantuz, lara lara la, lara lara la, zer datorren jakin gabe, hortzi munga gure aurrean. Esan bezala ongitorri guztioi bigarren kafeak 800 eta 85 saioa du gaurkoa urtarriak 9 goizak 10 eta 19 eta gu oraingoz momentuz 3 gara, baina gehiago izango gara gaurko saioan. Janus Lester entzuten ari gara minutuak eta jarri dut kanta eta handik segundora idatzi du txatean Gorkak. Esanez, bere maite duta dela Janus Lester ikustera joango dela Andoainera, urrengo ostiralean, baina zetakeko kontzertuarekin gertatu zaiola zerbait, uste dut ez dituela sarrerak lortu eta kultura gozez geratu denez, erabaki duela Janusen sarrerak erosi bertzitula. Uste dut, Janusen sarrerak ere Andoainerako agortu egin direla aukerrezan hau, beraz, Gorka, azkarri bilizara oraingoan. Atzeko leiotik galduz, la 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 la, behin hartutako bidea. Minutuak ez du segundurik galtzen, iesean gabiltzen noa, denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Denborak ez zu barkatzen eta guk ere ez dugu barkatzen Eire Maia Manterola, zer maite duzu hori egunero galdetuko dizugu, ona etortzen jarraitzen duzun bitartean. Kostau zait gaurkoa, Baina, bueno, Spotifyek daka funtzio bat dala zure lagunekin fusio bat itezula, eta itezu playlist moduko bat bilok entzute duzuen kantekin. Eta horre bai dago aukera ikusteko eguneko zenbatian dakasun kompatibilitatea pertsona horrekin. Eta tarteka akuskera sartzen naiz hor lagunekin zenbat dakaten. Eta gauzartu naiz eiresakin lagunkoenakin dakaten kompatibilitatean, eta ikusiet dakaula eguneko 89. Wow. Eta ez deu sekula, tarteka bilatzea kantak taula, baina sin más, no? Ez deu garrantzik ematen. Organikoki gertatu da. Bai, eta bizio zuan gertatu da, eta kriston ilusioa indit. Da, 89, osea, wow.
inungo Bai, bai. adostasunik gabe hortan gaude, eta ez dakit guantxepeak sentuten, ose kantakin daun engantxauta, edo... Bueno, bazuk entzuten dezuna izan Bai, behar du bai, baiala, bai, 189ko zerra edukitzeko, bai, bai. hala izan behar du. Eta nire maite duta, ilusioa nitela horrek, eta sorpresa bat izan dela. Eta aupa iresa, eta aupa gu, eta aupa gure playlista. Gora iresa. Maitasuna gotorleku zara guretzat, hemen gara anbotoko da. Eta mai, zuk zer maite duzu? Ba, ber, nola esplikatu, nik maite dut zaska positibo bat jasotzen duzunean. Ui, ados, Bai, posible da. Iten zu previsio negatibo bat, eta ematen dizute guztiz kontra. Bueno, kontatuko dizuet. Astearten hasi nintzen, nire etaeko ikasleekin ez, klaseak berreskuratu genuen, eta gabonak baino lehen, nik, esperientziagatik mai gainen jarri nuen zehau, ez? Jo, normalian gabonak etortzen direnean, edo aste santu etortzen danean, bueltan bajoia izaten da, ez? Gure pertsonalekin, gure konexioarekin, gure paiasoarekin, eta guzti hori. Eta astearten lehenengo klasea, eta zer, eta keba, guztiz kontrakua, egon dira dokumentalak ikusten, ez dakiz zer, mantendu dute puntu hori, eta astearten izugarrizko klasea izan zen, eta badirudi gabonak erdin ez direla egon, eta orduan zaska hori jan nuen, eta pozik gainera, asik maite ditut zaska positibo. Nire amak esaten zidanean bezala txukuntzeko gela, ez nuen txukuntzen eta lakon batean etortzen zen, ja, ohituragatik, eta, orain ulertzen dut, gara hartan ez baina orain ulertzen dut, eta atea iriki baino lehen, ja, herri eta egin bertzidan, gela txukundu gabezagoelako, eta agian egun batean, egun hortan txukunduta zaska positiboa. Zaska positibo, bai. Gustatzen zait kontzeptua, Hau itxita alde batetik, baina esatezu, ke guai. Eskerrak, zaska positibo. Nere maite duta da eta disclaimer bat egin behar dut asteko, ez dut alkolaren apologia egin nahi, baina badakit badatorrela, txotx denboraldiaren irikiera, eta badakit gure zirkuak izango dela txotx irikieraren arduraduna, edo nolabait beti urtero gonbidatzen dute norbait, ez? Zabaltzera, urteko txotx denboraldia, ekitaldi hau urtarriaren 15ean egingo dute alorrenea sagardotegin, eta Iker Galartza eta Joseba Usabiaga egongo dira, baina uste dut gure zirkuko lantalde osoa bertaratuko dela, eta hasteko nire maite duta hau zergatik, kontatu behar dizu dalako, sagardotegira joatea asko gustatzen zaidalako. Plan hori gustatzen zait. Ez dut gehiegi egiten, gainera uste dut gehiago gustatzen zaidala soilik behin egiten dudenean. Hau da, urte guztian zehar joango banitz sagardotegira grazia galduko luke, baina nola, gutxitan joaten nahi zen, behin behintzat, sagarotegi denboraldian lagunekin elkartu eta sagarotegi batera joatea, oso plan politia iruditzen zait. Eta bestetik, gure zirkukoak hartu dute aurten ardura hori, eta gustatzen zait, ez dakit zein otu zaion, Euskal Sagardo elkarteari edo danadalakoari gonbidatzea gure zirkoa, baina gustatzen zait, ze gure zirkukoak maite ditugu, eta beste urte batzuetan, gonbidatu batzuk asko gustatu zientzizik, baina beste batzuk ezain beste. Eta orain guain mintzat, bida, euskaretik eta euskaraz lan egiten duten eta proiektu zoragarri bat duten lantaldea gonbidatu dute, beraz, hori ere maite duta gaurkoan. Nun zaude mina, argirik ikusi alduzu, latitude hoietan. Eta badakit sagardotegira joateko irrikaz egongo dela gure lankide Inigo Asentzio Lurbide, baina Kolonbian dago eta ez dakit Kolonbian sagardorik topatuko duen. Topatuko ditu jaguarrak, topatuko du kafea, topatuko ditu kontzertuak emateko lekuak, ze ikusi dugu kontzertuak eskaini da behiela. Lanean ere badabil, hori ere esan behar dugu, baina sagardoagian gutxi. Hala ere,
Esan digu, maite dut bat elkarbanatu nahi zuela gurekin, eta aizu, nola ez? Entzuteko irrikaz gaude. Hau da, Inigoren maite duta. Kaixo bigarren kafeako lagunok. Nik badaukat gaurko maite dut bat. Bogotan nago darienerako zeharkaldi ditxosozko hori noiz hasiko zain. Ordu gutxitan hegaldi hartuko dut Kolonbi iparraldera, Panamako mugadi gertura, eta handik ez dakit, etzi daumo, gobernuaren baimenak, polizia militar fronterizoen, eta mila saltza. Egunotan hori ere kontatzeko aukera edo tarte hartzen dudan, baina kontua kontu Bogotan nago, hemen lagun baten etxean, aspaldi bere Mexikoko konexionek utzitako lagun kolombiar baten etxean, Laura Roblesen etxean, eta azken egunotan eromenaren baitan hegaldi asko aurrera tatzera, azken orduan baietz, bagoaz iparraldera, hegaldi erostera joan, overbookina zegoen, edo ez zegoen bileterik, beste hegaldi bat topatu, horrengo egunerako, avioneta bat iristen da ara Medellingo aeroportutik, eta nire txartelak ez zuen zerbaiteatik funtzionatzen, Kolombiako plataforma horretan zerbaitek alerta pizten zuen, eta orduan, bere lagun Laurari eskatu nion, berak erostezan hegaldia, eta dirua emango niola. Eta zer gertatu da, arke erreserba egiterakoan galdetzen didala, ¿qué nacionalidad te pongo? Eta oso berezia egin zitzaidan halako empatia identitario izatea norbaitek, ez? Evidentemente espainola jarri barra daukazu zoritxarrez, baina berak galdetze hutsa eta nolabait nire eskutan ustea erabaki hori, edo ez dakit zer espero zuen, gehiago zen nik uste olako empatia besarka da bat beste zer baino, baina oso polita iruditu zitzaidan eta gero barrezkaritu ginen, berak badakielako, ez? Nor garen gu eta nik beti inbertitzen du denbora azaltzeko, euskalduna naizela eta naizetan ere pasaporteak hau edo beste esan, eta horixe gertatu zaite egun hauetan, eta kontatu nahi nizuen, eta aurrengo kontakizunak espero ja oianean barrena zeharkaldi hasteko erraminta eta baimen guztiek prest dauzkagula izatea, ze nirekin zeharkaldi hori ingo duten indigenen laguntzarik gabe, indigena gida hoien laguntzarik gabe oso arriskutsua da. Azken kazetari frantziar batek horrelako erokeri bat egin zuenean, azkenean ejerzitoak sartu behar izan zuen bertan helikoptero segura astebete baituta izan zutelako, eta gauzak ondo egin bar dira, baina ondo egiteko tempoak batzutan erabate jasangaitzak dira, eta hau askoari da luzatzen. Zer egingo diogu. Horixe, eta bide batez hemengo Juri kantu proposamen bat, gustuko baduzu jar dezazun, eta saioaren ritmoak ahalbidentzen ez badu, beste baterako, baina atzo deskubritu nuen hemen Lola jaunen Messi, ez da kolombiarra, uste abilari britaniarra dela, baina oso kantu polita egin zait, eta hori elkarbanatu nahi nuen zuekin. Guk esan genion Inigori kezkatuta geundela, bera Darieneko janera joateko zelako, eta berak esan zigun lasai egoteko, baina egunetik egunera arrazoi gutxiago ematen dizkigu lasai egoteko. Orain arte ez digu inoiz kontatu kazetari frantziarronen historia, eta gaur kontatu digu, bihar ezakitze zer izango dan urrengoa, baina guk kezkatuta gaude. Eskerrak behintzat egin diguna besti proposamena gustoko dugun. Hori bai, Inigo. Zuk orain deskorritu duzu Kolombian, baina guk irratsaio honetan 2 hilabete daramago entzuten.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Marearen alde egin du iez, zare gabearen kate gehiago daude, gaueko arien Aritu naiz pentsatzen urrengo gonbidatua nola aurkeztu. Baina konturatu naiz ezin dudala Aitziber Garmendiak baino hobeto egin. Zaila baita edozer Aitziberrek baino hobeto egitea, eta beraz, berari lapurtuko dizkiotitzak. Xabin, Ixa eta Enerekin, abenduaren 24an jaioa, ezker homosexuala eta zeharo positiboa, etxeako moduko mutila, barkatu, etxeako moduko gizona. Gau ilunetan nola itotzen garen, urik gabeko putzu baten. Itzederrak bai, baina tira hori guztia Debakoan kasartzaren aurretik esan zuen, Entzun zenuten ez da, zer gertatu zen. Ba ezpada memoria freskatuko dizuet eta ohar bat irakurriko dizuet. Argi utzi nahi dugu, Debako Kultur Elkarteko oholtzan ez dela horrelako jarrerarik onartzen, eta ez dela sekula onartuko. Era berean, jasan behar izan zenuten egoera deserosoa dela eta barkamena eskatu nahi dizuegu, atzo, ikusle gisa, saiora bertaratu zineten guztioi, baita holtza gainean aritu zineten gainontzeko bakarrizketalariei ere. Badakigu bai, ardi beltzak gustatzen zaizkiola Xabin, baina egian beltzegia izan da, egun hauetakoak, Gabonetako Xabin, beraz, pentsatu dugu gonbidatu egin behar genuela, bigarren kafea hartzera eta berak konta dezala. Zemuzko Gabonak pasa dituen berak, egunon Xabin? Egunon, talde, zemuz. Gu ondo, eta zu, ondo zaude? Bai, aje pixkatekin oraindik, bai, Gabonak izan dira potenteak esango dugu. Naiz ni oso Gabontzalea, naiz eta abenduaren 24an jaiotakoa izan, baina aurtengoak bai, bereziak izan dira, bai. Bai, tartean Debako egun arrengatik eta ondorenagatik, noski. Horretan, sartu aurretik, Xabin, aurten 2025 honetan, bigarren kafean hasi gara gure gonbidatuei bi galdera egiten. Bronkanok egiten duen bezala, baina galdera interesgarriagoak dira. Gero, gonbidatuak erabakitzen du bietako zein galdera erantzuten duen, bat agian askori iluna egiten zaielako edo pixka bat tabua delako. Beraz, hauek dira galderak eta gerozuk erabaki zein erantzungo duzun. Lehenengo galdera da, ea nolakoa nahi duzun izatea zure hileta. Batzuk nahi izaten dute, kontatu zigun Maidara Ustizak ondartzan abesbatza batekin. Kontatu zigun beste norbaitek gure zirkoa alokatu nahi zuela eta bertan egin nahi zuela hileta. Orduan, lehen galdera bat hori da, ea nola gustatuko litzaizuken zuri, horrela zure hileta izatea. Eta bigarren galdera da, zure bizitzako dokumentala egingo balute, ezin da izan, dokumentala jaiotzatik eriotzera arte, izan behar du denbora tarte batekoa, zein tarte aukeratuko zenuken. 18 urterekin, joan nintzenekoa udara batean, Ingalaterrara oheak egitera. Edo 22 urterekin, lehenengo lanean hasi nintzenean, edo dana delakoa. Beraz, aukeratu behar duzu, bi galderatako bat, eta erantzun egin behar duzu, noski. Beira, biak oso interesgarriak iruditzen zaizkit, bietan sartuko nintzateke gustora, baina hiletarena badakizu noiz edo noiz pentsatu izan dudala. Ez dakit hau jendearekin, ez dakit norbaitekin hitz egin dudan, agian lagunekin noizbait izan dugu olako elkarrezketa bitxiren bat, ez? Nik beti esan izan dut, edo pentsatu izan dut, gustatuko litzaidakela ospakizun bat izatea, esan nahi dut, jendea ondo egotea, nire familian askotan gauza guztiak jateko zerbaitekin ospatzen ditugu, ezta? Egia da, nire familiardia euskalduna izan da, hemengo hiletetan normalean gero meriendatxoren bat edo izaten da sozidadean, ez? Beste familiardia asturiaskoa da, eta han aldiz, asko zilunagoak dira hileta horiek, eta ez da gero hainbesteko meriendarik egoten. Gu ez pagaude behintzat. Gure familiko norbait egon denean eta euskaldunakan izan garenean,
pikatzeko zerbait atera dugu. Orduan, nire hietan behintzat, pikatzeko zerbait egon behar dugu, Juri, meriendatxoren bat, patata tortillaren bat, eta bueno, jendea triste egotea, zilegi da, baina txisteren bat egita tartean ere gustatuko litzaidak zergatik, ez bai. Zoragarri. Jarraitzen badugu Korapiatzen jarraitzen badugu Ztu jakingo nola eskatu Korapiatzen Beraz, bigarren kafeko galdera hori erantzuna, orain bain sartuko gara Debako kontu honekin zagian entzule batzuek entzuko zuten ze virala eginda, baina beste batzuk ez zuten entzungo guk ikusi dugu, iritsi zitzaigun, bideoa, Mai. Ni janun patatekin, tortilla patatekin janun, eta beste lagun pilo bat, eta komentatu gure artean, eta baina ze indu, ze gertatu zaio Xabine. Osa, ni badakit lurrikara dela holtzan, eta, karo, entzuten duzunean horrelako zeo zer, esatu duzu, igual ez dakit mugaren bat pasadula, zerbait kontesturik kanpoko botadula, etzan momentua, ez dakit zer, bere profesionaltasuna, konfiatza osoa daukat, porque makina hutsa dala Xabin, baina bai egia da, igual esaten zu, igual ez dakit nola edo ala limiteren bat pasa indula, ez? Eta gero jangen nuen inozenta hori patatekin. Bai. A ver, baina dutxien ez dutzi bakarrizketa bukatzen. Xabin, momenturen batean publikoa hain implikatuta ikusita sentitu zenuen, broma artean egiak esaten dira, eta baten bat igual benetan ari dani kanpora bota nahian. Agian bakarren bat gustora geratu zen, ze egia da, publikoaren parte hartzea sekulako izan zela. Hasieran nik planteatu nien proba moduan egin behar genuena, ezta? Eta arraro begiratzen zidaten, da esan nuen, ez dakit nola aterako dena, saiatuko gara, ezta? Baina behin grabatzen jarri zirenean eta publikoak gora etorri zenean, eroni ere benetan, momentu batean beldurtu nintzen. Gauzak botazten hasi ziren gainera, urbotila bat utxa, zorionez, botazidaten, jaten ari ziren pakete bat ere botazidaten, eta ez duen espero. Baina nik uste dut hori izan dela gakoetako bat. Nik uste dut horregatik izan dela hain sinesgarria askorentzat, ze jende askok esaten zidan. Eske publiko guztia horrela ikustea, deigarria izan da niretzat, eta sinistu egin dut horregatik. Eta nik uste dut publikoari asko dio dela eskertzeko bai, Debako publiko horri. Nire kasun gertatu zaidana, hoi ez, publikoa esaten kanpora, nire azken oroimena Xabinekin zen kanpora sartzen. La kanpora sartzen dit, kanporara, esatezu segertatu da hemen. Eta nik galdera batekin nahi zu Xabine, ezagutzen gara elkar, ni badakit, lurrikara zarela eta oso azkarra zure ideiak. Nik ez dakit ze prebizioa izan zen inozentada hau egiteko edo momentukoa, bapatekoa zerbait zala, ez dakit kamerinon, edo atera baino lehen, edo horrelako... kamerinorik ez zegoelako, baina etxeko kamerinoan sortutakoa bai. Egunean bertan, egia da, bakarrizketetan, nik normalean eskema bat badaramadala eta badakidala nondik nora joango naizen, baina, beti azkenean saio biziak dira eta beti suertatzen dira bide berriak, ez? Kasu honetan, bide hau irekitzeko asmoa banuen. Eta da, Debako saio hau berezia zelako izan ere Deban egiten dute probalekua, ez da? Hau da, bakarrizketalariak joaten gara bertara, eta probatzen ditugu txiste berriak, material berria probatzeko plaza bat dela, ala da. Eta orduan eronek ere eraman nuen testu berri bat, eraman nituen, txiste berri batzuk, eta pixkat bildu nuen guzti hori probaleku izenaren azpian. Ez esan nuen, hau probalekoa da, eta nik gauza berriak probatzeran ator zuen gana, ez da? Eta orduan, txiste berriak probatu nituen, jateko gauza batzuk ere eman nizkion publikoari pelota pixkat egitea dela aurretik, probatzeko gauza bitxiak, haiek probatzen aritu ginen, eta bukaeran esan nien, begira, probatu nahi nukezuekin inusenta dau egitea. Egia da ni, zalean izan naizela urteetan, eta azken urteetan ja nire familia eta lagunak ja egoten ziren prest 28an, eta oso zaila zen ja ziria sartzea nire inguruari. Eta esan nuen, proba dezakegu, ea ze gertatzen den, grazia egin zion publikoari, eta hortik abiatu zen. Ala ere esango dizut, ez nuela nik behintzat espero, hainbesteko itzala izango zuenik, eta hainbeste zabalduko zenik, eta 29 urrengo eguna ere, oraindik niretzako gogorra izan zen. Nire antxietate maila
Hortze bilen, zurrunbilo antze bilen, Nik esango nuke, gertatuakoa ez dakite, baina burura eta zera Ricky Martinena, eta, porque, komentatu genuen, bai. Hasi ziren batzuk esaten, nire lenguzuan zegoen eta pasada bat izan zen. Osa, ja... Bai. Handitzen, ez? Eta, bueno, ez... Bai, eta nik galdetu dut, ze jakin nahi dut ze historia heldu ote zaion jendeari, ze nei astakeri batzuk iritsi zaizkit, ze Instagram bidez, jendeak idazten zidanean, gero nik galdetzen nio, baina zer iritsi zaizu zuri, ez? Eta benetako astakeriak orduan. Espero dut, gero bigarren zatia ere mundu guztiari iritsi izana, ze bestela batzuk geratuko dira Ricky Martinen historiarekin, eta betirako geratuko naiz horrekin, fama horrekin, Nik aitortu behar dizuet, badakidala urteroko zerbait dela, eta abenduaren 28an jendeak horrelako txantxak egiten dituela, baina ahaztu egiten zaidala urtero, eta denak iresten ditudala, baino goiti bera, June Fernandez kazetari eta idazleak baita, pikaran lan egiten duenak, eta orain duela gutxi alokairuzko sabelen inguruko liburu bat idatzi duenak, igo zuen Instagramera esanez, iritsi zela ordua, eta bere lehenengo pelikula pornografikoan parte hartuko zuela, koprotagonista izango zela, eta ekoizpen laneten ere aritu zela, eta pelikula pornoaren bitartez, sexuarekiko dugun harremana ere landuko zuela, eta sinistu nuen, goiti bera, ez duen eta pentsatu ere egin, hau izango da, ez, irentxi egin nuen. Eta gero, urrengo gunean jarri zuen, txantxa bat zen pelikula pornoarena, baina sekulako interesa ikusi dut daukazutela, eta ardena agian planteatu egingo dut, beraz, kontuz jabin, ze broma batzuk egia bihurtu daitez. Bai, espero dut horrelakorik niri ez gertatzea, behintzat, bizitakoa, benetan ez gertatzea, baina egia da guk adibidez, zure lagunak urrengo gunean argitu zuen, ez da? Txantxatzela. Niri ere hori proposatu zidaten, debatik gero, bihar arte itxarongo dugu, eta nik ezin izan nion heldu, nik esan nuen, gaur iluntzean hau argitu behar dut, ja, mesedez, oera joan nahi dut lasaitasun gehiagorekin, eta argitu nuen, arratsaldeko 7:00 esan nuen, ja, jendea poteatzera ateratzeko, ja, bigarren bideoa ikusita, eta ja zabaltzeko mesedez ja berriz, eta normaltasuna itzultzeko. Nik egia esan, bi jan ditut aurten, 28, bestea zan 27 gauen, Logroñoko La Sala Negra, antzoki alternatiboa, zabaldu zuen 27 gaueko 11:00 Broncano, bere programa ingo zula, maiatza batak zehatz batean La Sala Negratik, beraien urte urrena ospatzeko eta zea hori, eta januen patatekin, bezperan nire neuronak ez ziren preparatuta, inozentada bat jasotzeko, eta horrengo gonean esaten nuen, ze kabroiak, eta Xabinekin bai, 28 osoan jan nuen, eta 29 ze kabroia ere. Eta guai, listoia altua jarri duzu Xabin, urrengo emanaldietan ezakit publikoa egongo da, zazen berezin zai, ez? Gerora hori eta gero Ordizin izan genuen, Gabonetan baita ere, Ordiziko saioan, han lagun asko nituen, familiakoak ere joan ziren, nirekin asko oso haserre zeudenak, oraindik ere, artean nire anaia, eta orduan hasi nuen atzean, inuxenteren panpina handi bat jarritan ere bizkarrean, barkamena eskatuz, buelta eman nuen, esan nien nahi bazuten ja, benetan gauzak botatzeko aukera emango niela, ja, benetan, ez, deskargatzeko. Azkenean beti saiatzen nahi zerbait berezia eramaten, ez? Orduan, nik uste dut errepikatzeko modukoa ez dela, eta gainera nire lagunei esan diet, datorren urtean, lasai egoteko, ez dudala inuxentadarik egingo. Eta alba da, kanpora joango naizela data horietan, beraiek lasai egoteko. Urrengo urtean, txanda pasa egingo dut. Eta gero beste kontu bat daukat, Xabinekin komentatzeko, gure Euskal Andy Kaufman partikularra, iritsi zitzaidan, beste bideo bat, gure zirkoan monologistekin, eta, izugarrizko eta, holtzaratu zenun, talotalito! Talotalito. Ez dakit, nire iritsi teknikoa eta pribatuz bidaliko ez dut. Bale, eskertzen dizut. Baina kriston posa hartu nuen talotalitoa zirko batean ikusten. Talotalito pixkat urduri jarri zen gure zirkuko karpan, eta egia da, eta nik nire autokritika egin dut, eta bideo ikusita, suturra, ez ditut hemen azalduko gaizki egindako guztiak. Baina niretzako ze berezia izan zen, batetik gure zirkuan egotea, ja ez publiko bezala, ja ez erreportari bezala, segondan egoen, kasu askotan, baina han egotea holtzan, ez? Eta pista horretan jende zinguratuta, gainera Tolosan hain emanaldi berezian, ez? Eta orduan, han beste joku bat proposatu nuen, esan nuen, behin etorriko naiz hau egitera,
eta nik hemen aprobetxatu nahi dut galartzari erakusteko nire talentua, eta nire zirkoko habilidade guztiak erakutsi nahi dizkiot, ez? Orduan hori zen pixkat bidea hartu nuena. Karo, hor zegoen bigarren partea, Iker Galartzak egun horretan, kasualitatez, Legorretan zuela antzerki emanaldia, eta etzela egongo gure zirkuan, banekien hori eta horrekin jokatu nahi izan nuen. Orduan, dena prestatu, eta momentu batean dena prest neukanean Galartzari erakusteko, konturatzen naiz Galartza Legorretan dagoela. Orduan, Antxon ateratzen eta majo asko grabatu zuen Talotalitoren emanaldi txiki hori. Baina oso berezia izan zen, egia da, Mai, zurekin egon eta gero, ja Talotalito horritzalan egon dela, ondo, gordeta, baina ilusio egin dit berriz ateratzeak, eta nor daki, agian, oraintxe, hemendik Urnietan nago, eta Joseba Usabiaga pasatu da gure zirkuko kamioiarekin. Nik badazpada agurre egin diot, ez dit ikusi, baina nor daki, nik aletxoa horrutzi nuen. Zuk nahi duzuna da, Jun, sagardotegi denboraldiko irikirara. Bueno, hori ere planona da, hori ere planona iruditzen zait, baina, gerorako ere, ajekin balima daude ere, ni joango naiz gero zirkura, Talotalito bere taloekin asko dauka aportatzeko, txotx denborari berrian, Bai, egia da, talotxo batzuk egingo dizkigu, bai, egia da, bai. Bueno, Debako bakarrizketak, Talotalito, baina nik ardi beltzak ere aipatu nahi nuke, zer moduzko izan da esperientzia proiektu horrekin ikusi zaitugu hizketan autismoaren inguruan, ikusi zaitugu hizketan minbiziaren inguruan oso konbertsazio interesgarriak eskaini dizkiguzu ikusleoi, zer moduz sentitu zinen zu hori grabatzerakoan? Egia esan oso eroso eta oso pozik nago emaitzarekin. Nik hitz egin baino gehiago entzun egiten dut, entzuteko ariketa handia da. Egia esan grabaketetan asko hitz egin dut, baina gero editatzeko garaian, hobetsi dut nire parte hartzea kentzea, ezta? Baina nire helburuetako bat baita ere zen nire esperientzia konpartitzea elkarrizketatu hoiekin, ez? Niretzako oso berezia den saioa izan da, 4 elkarrizketatuak bakoitza bere berezitasunekin, ez? Ardi beltza sentitu da bere ezaugarri bereziekin, eta oso ezberdinak izan arren 4ak oso interesgarriak egin zaizkit. Eta esaten nizuen bezala, oso pozik nago, eta gainera aurreratzen dizuet, oraintxe, zuekin bukatu eta bileratxo bat daukadala ekoiztetxearekin, ze saio berriak grabatzeko asmoa dugu, ETBek ere bere asmoa plazaratu digu, eta aurrera egingo dugu, orduan bideoa aprobetxatuz, elkarrizketak gehiago ere egiteragoaz, beraz, zuen entzulen artean ere, seguru, ardibeltzak izango direla, beraz, bakarren batez, bere esperientzia kontatu nahi baldin badigu, edo baldin badit, ni oso prest bere entzuteko eta idazteko lasai, Baina bai, oso proiektu polita, berezia, eta ze bide egiten duen, baina egindakoarekin oso pozik. Posteen gara, eta zaizu zen bat, jakinda gehiago etorriko direla, ze asko disfrutatu dugu, eta baita ere, zure hausnarketarekin, esaten zenuen, ardi beltzak familietan beharrezkoak direla, eta gaur elkarrizketa prestatzen ari ginenean, horrela, entzuten ari ginen zatitxo batzuk, eta hori jarritan neukan nik, eta ez naiz konturatu eire entzuten ari zela, baino, batean burua altxatu du ordenagailutik eta esan du, egia da, Eta identifikatuta sentitu dela, edo ez dakit identifikatuta sentitu dela, baina behintzat ados zaude esaldi horrekin, ez da, ardi beltzak beharrezkoak dira. Gu ere ados gaude Xabin, baina batzuetan ardi beltza izateak ere eduki ditzake bere alde txarrak, eta ez dakit hau ardi beltza izateagatik den, baina nik galdetu nahi nizuke, eta barkatu gaia ateratzeagatik, ze badakit agian ez dela erosoa izango, baina ekaina bukaera aldean igo zenuen Instagramera, kanpora sartzeneko kartel bat zure herrian bertan zulatua agertu zela, eta zure aurpegian norbaitek, argazkia puskatu egin zuela, eta nolabait, minduta sentitzen zinela, berriro barkatu gai ateratzeagatik, baina uste dut interesgarria dela zure ahotik entzutea, zer sentitzen den horrelakoetan, edo behintzat ze eragin izan dezaken, ze uste dut jende asko ez dela konturatzen, benetan minan oraino iritsi daiteken horrelako ekintzekin. Grazia oskorik ez zidan egin, ez? Diozun bezala, gehien bat, nire herrian gertatu zelako, ez da? Eta azkenean herri txikietan, badakigu, ze errealitate bizi dugun, ez? Eta orduan, pena eman zidan, ez? Nire herriko norbaitek edo herrira gerturatu zen norbaitek lan hori hartzea, eta gainera, kartelak denok puskatu ditugu, eta agian eronek ere hankasartuko nuen, noizbait, ez? Baina, ikusi nuenean, hain kontu handiz nire aurpegia bakarrik ezabatu zuela, pena eman zidan, eta gero haserrea etorri zen, ez? Egia da, sare sozialetan jarri nuela,
Eta bai egia da, osasun mentalarekin harremandutako mezu bat zela, ez? Nolabait, nik askotan konpartitu izan dut, edo hitz egin izan dut nire gora beren inguruan, nire herritarrek badakite, eta esan nuen, behintzat, ikus dezala, iritsi daela, ezta? Eta bere ondorioak izan dituela, nik aurrera egingo dut, kontziente naiz, eta jakitu naiz, publikoki lan egiten dugunean horrelako gauzak ere gerta daitezkela, baina nik bi aukera nituen, isilik eratu, edo erantzun nolabait, ez? Eta pentsatu nuen, nire zilegitasuna ere hortzegoela, ez da? Eta nik hori ikusi baldin badut, jar dezake dela. Eta askotan, iruditzen zait, gauza hauetan, badazpada isiltzen garela, edo ez diogula nahi, oihartzun handirik eman, eta ulertzen dut gainera, baina, noizean behin horrelako zapla batzuk ere eman behar dira. Ez dakit iritsi zaion, berari, ez dakit norden, ez dakit iritsi zaion, baina, ni gustora geratu nintzen. Eta gustora geratu zara emanaldiekin baita ere, hau zerbait, aipatu nahi genuen, eta zerbait negatibo izan da, baina zenbat on egin duen kanpora sartzen obrak, Xabin? Bai, hasteko pertsonalki, egin dian on guztia, eta gero, bai. Emanaldi asko eman ditugu, oso pozik gaude, ia 2 urteko ibilbidea egin du kanpora sartzenek, oraindik ez dugu eten ofizialik, ze martxoan ja beste herri bat ere bisitatuko dugu, eta badirudi beste dataren bat agian agertuko dela, baina oraingoak eman duena jasota, oso pozik nago, eta jendea eskertuta ere bai, ez, nirekin, eta obrarekin, eta obran hitz egiten diren zenbait gaiekin ere. Ze aurreko elkarrizketa batean zuei esaten nizuen, Giba dela protagonista, baina beste zenbait gai ere jorratzen direla kanpora sartzen obran, eta badirudi jende asko identifikatuta sentitu dela, ez? Eire ardibeltzakekin bezala, kanpora sartzenekin ere, kanpora sartzenen ardibeltzak ere oso ongi etorriak dira, ez? Oso lotutako istorioak dira, eta ardibeltzak izan gaitezke baita ere oso protagonista obra horretan. Hemen txatean, denbora amaitzen ari zegu, 11 gainean ditugu, baina galdera bat egin behar dizugu nahi ez, ze txatean idatzi dute, Goiuri, galdetu jozue baita ere Betizu taldearen reenkuentroaren inguruan, enekiela bete taldeko izan zela. Tamalez ez, ni euskaraokean garaikoan itzelako, eta euskaraokera publikora juten itzen, baina Betizura ez kantatzenen izelako suabila. Baina egia da, 20 urte beranduago Betizu taldea berriz elkartu dela, eta gala horren zuzendaritzan egon naizela lanean, eta aste honetan bertan, primeran plataforman eskegita dago kontzertu hori, eta egia esango dizuet, niri ja parrandan harrapatu zidan, lokaleko leiotik abestiak, baina berriz entzun ditudanean, pixka bat bigundu naiz, eta egia politia izan zela, eta oso berexia dela. Eta badakit beste belaunaldi batentzat oso garrantzitsua izan zela, Betizu taldea, eta horiek asko ari direla gozatzen, beraz gu oso pozik emaitzarekin kasu honetan ere. Ekipo, nik uste hori iritsi da momentua, esateko gaur bigarren kafea saioa ez da mititzen, porque Remige Txarrendi berezi badagoela zuzenean, hau grabaketa, broma izan da, Xabin. Zaude zuzenean, así que tin. Faltazait Juan Terdi ateratzea, Juan y medio hor zure atzetik edo behar dut, Sinisteko, sinizgarria egiteko. Nila behar dut, urrengo pausua da, Juan y mediorekin inusentada bat egitea. Bigotea baduzu, Bigotea badut, eta Jumar Balimana ezakit Andaluziara, joango naiz, gustora joango naiz, hantza ere bromatxoaren bat egitea. Juan y medio, Xabin bikoitza edo irukoitza, ze handia zara, ze poliedrikoa, eta benetan eskerrik asko zirikatzegatik publikoari, eta beti etxeko lanak usteagatik gure emoziotan. Eskerrik asko zuei gogoratzagatik, eta azaltzen usteagatik, debako inusentada eta gero, inork ez dit deitu azalpenak eskatzeko, beraz eskertzen dizuet. Urrengo aukera, Xabin, zen da urrengo aukera zure monologo ikusteko, Antzuolan? Bihar, vale. Bihar bertan, arratsaldeko 8:30 Antzuolako gaztetxean izango gara, Esti Kuriel, Manes Astigarraga, eta Neroni hiruak izango gara, doako sarrera da, beraz biharko plan ezin hobea, Antzuolako gaztetxean ikusiko dugu elkar. Kakapila. Zoragarri, Xabin, entzule badakizu, zita itzordua hortxe duzu, eta, Xabin agurtu behar dugu, baina guk irratxearekin jarraituko dugu. Agur, Xabin, urren arte. Agur, irratian entzungo zaituztet orain. Eskerrik asko, baio. Itzibegiak bukatuko da
gerturik ez izan. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz irratian. Ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. Harri txiki batzu biltzen ditu nire esku aurrak. Tira, banik tartetxo hau probestu nahi nuen ibilbediren xirarena, zitekeenarena abestia entzuteko, izan ere duela ordu batzuk, atzo gauean sareetan iragarri zuten. Despedida bertan bera utzi behar izanaren gazigozoaz pixka bat triste, baina pozik, holtzatik kanpoko lanean hasteko prest gaude. Barrura begira, hasiko dugu 2005 eta egian bukatu ere bai. Dena ongi bidean itzuliko gara, bitartean ongi bizi. 2025 ez dugu ibilbedi zuzenean ikusteko aukerarik izango, gazigozoa albiste hau baita ere, hemen oso ibilbedi zaleak garelako, beraz, pena batetik, baina bestetik, ez delako betirako agurra, edo behintzat, ala badirudi, ez dakit urrengo lana prestatzen edo urrengo diskoa grabatzen arituko direla, eta entzuteko irrikatze egongo gara, baina triste, esan dute, dena ongi bidean itzuliko gara, espero dut, bidea ona izatea, eta benetan, ibilbeditarrak hueltan izatea. Bigarren eskua jarri duzu, lehenengoaren gisa berean. Lau batzek elkartzean sortu duten zulo txora. Urbildu duzu begi bat, urbildu duzu begi bat eta ortopatu dituzu bestaldean. Eta ari gara goxo ibilbide entzuten, baina goizeko 11 dira puntu-puntuan, eta azken ordua ezagutzeko gunea ere iritsi da Naiz irratiko estudio zentraletatik. Egunon, Itxaso Leon. Egunon, Goiuri, nazioartera begira abiatuko dugu informaziorako tartetxo hau, 5 hildako eta 80.000 ebakuatu izan dira Los Angelesen kontrolik gabeko suteengatik. Larrialdi egoera ezarri dute Kalifornian. Sugarrak azkar zabaldu dira haize bolada bortitzen eta ezetasun basuaren ondorioz, eta suhiltzaileek ezin izan dute egoera kontrolatu. Egoerak kritikoa izaten jarraitzen du. Dagoeneko 1000 etxetik goitik sua hartu dute. Hego-mendebaldeko estatuan kontrolik gabe dirauten baso sute erraldoiak direla eta bere agenda bertan bera utzi du Joe Bidenek estatu batuetako presidente gisa egingo duen azken astean, eta ez da azkenean Italiara egin behar zuen bidai ofizialera joango gainera. Aipatzea ere gaur ezagutu ditugun datu batzuk, urte berria hasi denetik gutxienez 74 haur hil ditu Israelek Gazan. UNICEFek emandako datua da. Palestinako lurren aurkako bonbardaketetan hil ditu gutxienez 51, gainera
Gainera, asteazken honetan bertan 9 eta 10 urteko beste haur bana hil zituen airez egindako erasoetan eta 23 urteko beste gazte bat Cisjordanian. Eta gurera itzulita azkar gogorekarriko dugu Estatuko Meteorologia Agentziak abisu laranja aktibatu duela ostegun honetan Hego Euskal Herriko kostaldean, itsas denborale biziagatik 74 km/h haizeak eta 7 metroko olatuak egon daitezke. Abisu horrek Bizkaiko eta Gipuzkoako kostaldeari eragingo dio 72 eta 74 km/h arteko mendebaldeko haizeekin eta 5 eta 7 metro arteko olatuekin. AEMETek ohartarazi duenez, abisu laranja hori ostegun honetako goizeko 6etan aktibatu dute eta 2 ordu barrura arte, eguerdiko ordu bat arte egongo da aktibatuta. Hori kontuan hartzekoa eguraldiari dagokionez eta errepideetan ematen du lasaitasuna dela nagusi azken ordu honetan, beraz besterik gabe hitza itzuliko diet bigarren kafeko lankidei eta gu ordu bete barru itzuliko gara Naiz Irratiaren informazioaren arian eguneko albisteak berritzeko. Eskerrik asko Itxaso Leon, esan bezala guk aurrera egin behar dugu. Batzuk ajea omen daukate eta horixe izango dugu izpide ajea edo zetajea, zeia izena jarri dio, erkakusok sentitzen duenari, baina bai, badakizu zertaz hitz egin behar dugun. Zetak taldeaz. Zurekin mintzo direla diote xorie. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden. Gurean da pantaiaren bestaldean Iruña Estizarkakuso mentxe gurekin hitz egiteko prest eta zetajea kontzeptuaren definizio ofiziala emateko prest. Nola definitzen du Euskaltzaindiak zetajea, Iruñe? Euskaltzaindiak ezakit. Nik oraindikan ezakit, eskiz oraindikan hitzik gabe nago. Egia da, atzo aipatu behar dut eta aitortu behar dut atzo gonintzela ikusten nahieran edo primeranen hori kontzertua eta esan zidaten hainbatetan ateratzen nintzela eta egon nintzen ikusteko zen nire amak esan zen ez ninduela ikusi, baina gero beste jende bateko baietu, orduan egon pikatuta nire amarekin. Eta esateko, gira, pues ikusten zait pilo bat. Bueno, total. Ez hitzaidala iruditu hainbeste nik bizi izan nuena bezala egia da eta aitortu behar dut lehenik eta behin ni oso zetak zalea naizela, bere proposamen artistikoa pilo bat gustoko dudala, eta orduan ez dela bat ere objektiboa nik emango dudan iritzia. Osea, nik bertan nintzen ez hainbeste por el FOMO, jende asko zegoen bezala, baizik eta benetan gustoko dudalako. Bida, ni ere han izan nintzen, gainera hilaran geundela elkarri ikusi genuen, horrelako estresa zegoen, Iruñe, hilara luze-luzea zegoelako, ez zenuen espero iritsi zinenean horrelako hilara agian zure urpitika zen. Giratu nintzen, ateak ireki, baina ordu erdi lehenago, pote bat hartzeko. Zeske Berritxarreken kontzertuan, etzeon, hilarari. Eta geratu ginen flipatuta, eta hemendikan nahi dizut eskatu barkamenak, ze nengoen super ez estresatuta, osea, nengoen kolapsatua bezala, en plan, ze gertatzen ari da hemen. Nik nahi dut nire potea. Ulertu nuen, lasai, ze nire sentsazioa iritsi nintzenean ere antzekoa izan zen, hori bai ni 2 ordu lehenago edo horrela iritsi nintzen, Iruñe, ni oso goiz iritsi nintzen, bagenekielako hilara egongo zela, pistan geneukan guk sarrera, eta, bueno, badezpada ere, nahiko goiz joan nahi genuen, ez agobiatzeko behintzat, hasierako une horrekin, eta denborarekin joan ginen, eta hala ere, dagoeneko hilara, bueno, iritsi ginen autoz, eta errepidetik ikusten zen, eta esaten genuen, ez dakit, noraino iritsiko den hilara hau, zebai, jendetza, bagenekian jendetza izango zela, hasteko sold out egina zegoelako, eta abisatu zutelako, 15.000 pertsona egongo zirela, ostiralean, eta 15.000 larun batean berriro ere, baina bai ulertzen dut zure sentsazioa. Ni zetak zalea naiz, baina ez
hainbeste, ez? Eta ez ditut abesti guztiak ezagutzen, nire ondoan batzegoen jendea kontzertu hasi zenetik bukerara arte abesti guztien letrak abestu zituenak, eta nik, ni nintzen horietako ze abesti batzuk ez ditute ezagutzen, baina orokorrean gustatzen zait, eta proiektua ere asko gustatzen zait, Peio iruditzen zait oso jatorra eta oso langile, eta ara joan nintzen, ni 50-50, agian pixka bat bai, zetak zalea naizelako, baina agian pixka bat baita ere FOMOaren gatik, eta esan behar dizut, sentimendu berbera dudala, ikusi ditu dela zatiak primeranen, eta ez dela islatzen benetan gertatutakoa. Zaila da, noski, kontzertu bat da, kontzertu batean eragina dauka musikariak, baina eragina dauka giroak, eragina dauka bertan dagoen publikoak, eragina dauka nola sartzen zaren zu ja mentalki historian, ze hemen abestiak egoteaz gain historia bat dago, kontzeptu bat dago, kontakizun bat dago, denak eragiten du, saiak eragin dezake, eta telebistatik hori ezin da transmititu. Eta nik uste ere bai lehengo aldia zala ustekabian, no? Bai izango zala kristona baino bertan jun, eta batean hori inorreketzun espero. Inorreketzun espero produkzio maia hori, zeon montaje hori da, nik uste lehengo impresio hori maia horta iristia bigarrenean ez dela posible, ez da, bai. Eta pantalla baten bitartez eta gutxio. Hasi zen moduarekin ikia hor esan nuen. Eski jokoa pasa duzu. Gero jarriz, gauza askorekin, baina reproduzitu zutenean Hileta kantu nafarraren bideokliparen irudiak, eta batean nik esaten nuen, ez dute eman denborarik, eta bota dute bideoklipa eta batean, y dices, wow, eski ez da bakarrik, ez da kontzertu bat, da show bat. Bai. Adibidez, nik aitortu behar dut, showa gustatu zitzaidala, baina kontzertu bezala nik gozatu izan dut, beste zetaken kontzertuetan kontzertu bezala. Hemen, showaz gozatu nuen. Bai, bueno, ikuskizun bat zelako, eta nik aipatu duan bezala kontzeptu bat zegoelako, eta etzelako abesti bat bukatu eta segundora urrengo abestia hasten, etzen horrela, abesti eta abesti artean, zegoen antzerkia, zegoen emanaldia zegoen, zeraz bai. Ojo, nork egiten zuen, en plan, deabruaren edo horren... Bai, gizten flakoa, ez da? Rek pelikula ikusi duzuen, La Niña Malitos! Eta esango nuke hau, ez dut investigatu ez ezer, ere dela Laberinto del Faunoko... Ostra! Begiak eskoan dituena. Da, Slenderman ere bai ikusi izan zala. Oso pertsona famatua da, berez. Katalana da, ez da egit. Bai, hori da. Javier Botet da, eta bida, Gaizka Izagirrek argitu digu. Javier Botet da, bereziki beldurrezko generoan egindako lanengatik ezaguna. Mama, Rek, It edota Slenderman, besteak beste. Joder. Beraz, bai, ikuskizuna, showa eta ados nago telebistan ikusita, ez dela hain argi edo, ez dela sentsazio hori zuk bizitzen duzuna zure etxean, baina bueno, hoi normala da. Ezagik nik ikusi dut Beyoncék Coachellan emandako kontzertuan Netflixera igo zuten, eta gero han izan nuen ezagun bat bertan egontzena, eta sentsazio desberdina edukigo nuen, naiz eta gozatu nuen, zizugarri gozatu nuen ikusten, baina telebistan eta ikusten duzu, gainera askok orain ikusiko dute, hau da, ez duzu zuzenean ikusten, urrengo egunetan ikusten duzu, entzun dituzu iritziak, alderatu egiten duzu nahi gabe, telebistan ikusita ez da hain, ez da egit, unkigarria, baina bertan egon ginen ontzat. Bueno, alare, telebistan, nik lehenengo telebistan ikusieten nintzen jun, eta kriston pasa erutu zaitu. Hori, zuei igual gutxi gatzera izuela juntzinatelako, baina nik usteet ikusliak hortikan bakarri ikusi honantzat, nik betzat flipau inoen ikusi nunekin, nola jakin duen dana irakurtzen, goiko plato hori jarri una, estena jo baina gertatzen izan, ahatzian, hori telebistak ez du plasmatzen han eutia bezala, baina alare nahi behintzat pasarat ikutu zait. Orduan ez dakit, horrek, bigarren aldi hori eta komentatu duna, baina ez dakit. Pasada bada induna, egia esan.
Bai, eta nik, mai ezagit zerbait esan nahi zenuen, eta moztu dizudan. Flipat, envidiaz nago, nintzen jun ez da, ez dago nire zerrenda favoritoan azetan, bai, nik aukerokin undan nintzen junda. Maite du taldea, baina bai naiz showzaliak. Eta etortzen zai burura, gure garaian ez dakite. Nik adibez, ni egondako naiz Iruñan Rosendoren azken emanaldian, ez? 3 orduko kontzertua, Rosendok ez du hitz egiten abesti batetik bestera, eta bere abestiak dira 3 minutuko. Beraz, zenbat abesti jozitu, kontzertua bezala izugarria. Beste aldiz, igual Manowar, ordu terdi, show bat, gitarra elektrikoen burruka, Baflek ez dakizet, Guinness Records liburuan daudenan ez dakizet, Kriston showa zen. Publiko artean taula sur batekin ez dakizet. Tardun, gauza bat da showa, bestea kontzertua, musika ulertzen dut Iruñek esaten duna, ez? Zeta zalia bazara, igual, nahiago zu abesti gehiago, ez? Edo involukratu horrekin. Baina egia da, horrelako showak nik inbidiaz benetan, horrelako guzta ez zaizkit pilo bat. Gero, niri harritu ninduena, hau da nire sentsazioa, eta baita joan ditzen beste lagun batekin geroan elkartu ginen ere Andrea González dela youtuberra jarraitu zazu, Denak oraintxe bertan euskaraz edukia sortzen du eta oso jatorra da eta oso ditxaratxera. Eta nire lagunarekin ikerrekin komentatzen sentsazioa genuen guk dena eman genuen. Osea, kontzertu guztietan bezala dena eman genuen. Baina igartzen nuen eta atzo ere ikusi nuen telebistako saioa konfirmatzeko edo ez, nire uste eta sentsazio hori. Batzegoela jende asko nahiko estatiko. Osea, kontzertu bat izateko nahiko estatiko. Eta, claro, niretzat pixkat kortozirkuito. Baina gero, beste lagun batzuekin komentatzen, konturatu gara, eta hau, gira arruntean, bai, komentatu izan dudala jende gehiagorekin, nola jendea erosten zuen sarrera zetak ikustera joateko, baina gero zegoen bertan txosnetan egongo balitz bezala, eta nik uste dut orokorrean azkenaldian kontzertuetan gertatzen dela, eta agian eirek zu esperientziagatik esan dezakezu ezakit, jendea joaten dela hitz egitera? Bai, eta hitz egitera altu. Osea, esken nizikera, pues atzera. Bai, tio, hori ez jun directamente, o sea, zure asmo baldin baditzeten egotia, errespetu falta bada hori, nire ustez, ez dakit. Danian gertatzen, zineman gertatzen esan leku duanetan, baina, joder, zujuntza evento batea, ikustea, eta artista hori ari da bere lana iten, ari da hor, bere showa iten, eta zua da hitz egiten, pasando del tema esateana, eta hori etengabe gertatzea, txosnetan adibidez den bosuan gertatzea, ba, igual badolako jendeare bai, bueno, ez dala junzu ikustea, daola horreta topatu intzatela elkar, ez da? Baina horrelako kontzertuta, espreski juntza horrea, sortzean murmui hori, ba, nahi, respetu falta egitea zaitu. Ulertzete bai, jendeak hitzeteko gogoa dakala, eta igual lagun batzuk elkartu zehala ez duzuna ikusi, edo badobela egora batzuk, nola ez hori aldala eman, baina ez dakit irutze zait, joder, pertsonal lanien eta etzai errespetatzen edo, bueno, nire artista atletikan iritzi hau, baina bai, nahiko amorra mateu. Nik ikusi izan dut txosnetan, txosna ez bergatu. Bi gaztetxetan gertatu zait, kontzertu batean egon, eta musikariak holtzatik zerbait esatea. Hau da, kontzertua gelditzea esateko, aizu hemen, lehenengo lerroan atzoko realaren penaltia hitz egiten ari zaretenak mesedez, edo atera kanpora, edo joan atzerago, edo segi komunera eta hitz egin komunean, baina hemen badago talde bat, eta gaina ez zetaken tamainoko talde bat, askotan gaztetxeetan, edo hasiberriak, edo lehenengo aldiz herri horretan jotzen ari direnak, edo horrelako izaten dira, eta ez zara errespetatzen ari sortzaile hoien lana, eta beste entzulen momentua baita ere. Guri gertatu zaigu hori, gaztetxe baten aginan jotzen, eta hola, holtza nahiko etzan altua, edo etzan io horrea, eta aginan jotzen, eta jendia io itesan, pasu bat ematezun bezala, batilatzen bezala, eta danak lehengo filan ja danak bizkarra eman da behin artean hitzeiten, eta zuzaude hor, eta izapetatzen mierda ina iziten oantxe bertan zeiten, nik jende ontat kantatzen o lo que sea, showa eman nahian, eta jendea zurarpeian paso egiten, eta bastante motza sentitzen momentu hortan. Osa, zein ez, nire denboa hontan eskaintzen ez da. Gukolakotan zate du, ensaio pagatu bat izatea gehienetan,
baino, bai, osea, gaztetxetan asko gertatza hori, eta lekuanetan asko gertatza hori, eta oain, zetaken kontzertu honetan esan desunean, nik telebistan ikusi nunean, bai, publikoan fija honitzen, eta pentsatu nun, ez da, jende asko ez da inmoitzen. Hola, plano orokorretan oso geldi ikusten jendia kanta askotan, eta atentzioa dituzen, eta oain komentatu zula, bai benere, sentazioare, hola, kanpote ikusita, bentsat hori izan da. Agian oan nien nintzen egone, baina izan daiteke xok sensazio horrengatik. Bai. Nik uste dut baietz baita, eta trantzean egoteagatik. Nik momentu batean sentitu nintzen, pixka bat trantzean, eta bai, abestiak mugituak dira, eta abesti batzuetan salto egin nuen, eta oio egin nuen, baina momentu batzuetan egon nintzen, bai, eta sartuta mitologia du ardatz, eta ikusten dituzu, gure mitologiako hainbat izaki, eta agertzen da deabrua, agertzen da jainkoa, agertzen dira, bueno, ez dakit, gauza asko, edo, bueno, agertu ez dira egiten, baina ulertzen da pixka bat, ahots bat, ahots modura oso sakona zerbait kontatzen ari zaizuna, eta momentu batzuetan nire hor sartuta, liburu baten barruan sartuta banintz bezala, eta agian batzuk trantzea ere izango zuten. Eta gero, adin guztietako jendea ikusi nuela, eta horrek eragina izan dezakela, ze zeuden txiki-txikiak, ama eta itarekin, edo amonarekin, edo joandakoak, eta zeuden pertsona helduak, zeuden 50 urtekoak, 30-koak, 25-koak, 18-koak. Eta espazioa aina handia izan dare, bai, ez da. Navarrarenak, ez dakiz emateko zaga, baina 5.000 pertsona zaude hor, normala da, danak ez moitzen dutea, batzuan bai saio dala konektatzia show horrekin hanbeste jende oain espazio handian, sala txikitan adibidez askoz errexo da kontagio hori edo saltoka egote hori edo energia askoz barruan ditezula irutu zain nahi behintzat. Hor, bueno, nintzen egon, eta zinet iritzia eman, baina horreke aldula okibere eraginan uste. Eta gero horre goteko bakoitzaren motivazioaren gatik. Claro, esan dut, ez geniz nahiz bat ere objektiboa, eta horregatik niri harritzen hau pilo bat horretatik, ez dira nahiko, da elektronika, orduan, psiat estatiko, baina bai. Eta, aipatu duzuna, Goiuri, enteratu nintzen, 3an joan zirela nire lagusu txikiak, izan da, euren lehen kontzertua. Ai! Bost eta 8 urterekin. Eta galdetu diezu iritzia, galdetu behar diezu, Aber, zer dan, zazpirtuko bat zentzako kontzertu bat, inoiz kontzertu bat ikusi ez duenean. Karo. Euren aita, nire lehengusu nagusia zegoen oso pozik eta oso unkituta, baina bai galdetuko diet. Ze polita. Egia esan, nik inguruan banituen, ninola, pistan nengoen, ez zegoen umerik nire inguruan, gradatan zuen gehienak, ez? Pentsatzen dut, pistan agian batzuetan, jende asko balin badago, agian bultza egiten zaituzte, ez duzu ikusten dut, nik ez nituen inguruan horrela ume txiki asko, baina bai, bestela adin askotako jendea zegoela, eta leku askotakoa nire atzean zeudenak, ziren kuadria bat 10 bat pertsonakoa, eta ziren zegoen neska bat euskalduna ari zena denak kontatzen, hau da, komentarista lanak egiten, hauek dia altxasutik datoz, eta hauek dia iturengoak, eta hauek dia zubietakoak, ze alkandorak ikusten duzue nolakoak diren, eta horrela, eta denak kontatzen, ze ondoan zituen 10 pertsona, Kataluniatik etorritakoak. Eta orduan, ezagutzen lore guzti hori, eta orduan, ari zen emakume hau dena, esatari lanak egiten dena kontatzen, ze zegoen, benetan jende asko zegoen, Euskal Herritik kanpotik etorritakoak. Bai. Eta galdera bat. Bai. Eskuratu dituzu egin berako sarrerak. Begira, zuk baino beranduago, zenik isa sarean irakurri nuen, lortu zenituela, gainera lortu zenituen 6erako, hau da, deoritxiko konzerterako, nola egin zenuen? Neraman 7 eta 4 sartuta, eta uste nuen, eta negoen, horrian, eta uste nuen eguneratuko zela bere baitan. Eman nion 8 eta bidalizean kolara, what? Eta, kola hasieran zen 15 minutukoa, gero hasten zen, eta orduan, hasi nintzen, txiokatzen beti komoduan. Eta, nire jarraitzaile batek esan zian, nahi duzu modu bat, eta nik uste
errazago, eta nik uste nuen ari zela troleatzen, eta de hecho erantzun nion trololololo gifarekin. Ze uste nuen beste pertsona bat zela, beste kontu bat zela. Eta hor, pasatu zidaten esteka bat, eta... Musikaziko esteka hori, ezta? Hori da. Bai. Eta mendikan musikatzeni... Bai, absurdu amatu, ezta? Jendeak kriston kola laburdukoak, eta link bat zeon hor, aizala Twittertikan bueltaka, eta jendea sartuta erosi. Nik lortu nituen iragarri zuten bigarren kontzerturako, bosterako, saldu direla baita ere, hori azkar hartu behar izan dituen, ze bete dira, 6 eta 5 segituan bete ziren, eta gero zazpirako ere iragarri zuten, eta uste zazpirako oraindik badaudela sarrerak, baina bai, nik ostiralerako lortu ditut Iruñe. Baina estresa pasa nuena, ze nik ere kuerrean nuen, mitoaran egoteagatik, eta orduan goizeko 8etan nik pentsatzen nuen, hartuko ditut, gainera kuadriako batzuk esan zidaten, hartzen diguzu sarrera, eta venga, zenbat hartu behar ditut, ez dakit zenbat, oso ondo. Eta sartu nintzen, eta gero ikusten nuenean hori, itxaron hilerarretan, eta bi hor... Gero, ni adibidez, jendeak erosi behar zituena ezakit zenbat, klaro, gero papatean izan zen xoka prezioaren gatik. Que también te voy a decir. Osea, horrelako show batek, badu atzean kriston ekoizpena, kriston talde bat dagoena, bai, eszenatoki gainera igotzen dena zein, eszenatoki gainera foko artera ateratzen ezena, eta bago sormen lan bat hor. Nik hemen aipatu behar dut guztiz ados nagoela zurekin, Arkakuso niri han bertan Nafarroarenan egonda kontzertuko momentu batean burura etorri zitzaidan, ze merkea atera zaidan hau. Pentsatu nuen han bertan egonda merke zegoen sarrera ikusita hemen dagoen muntaia, hemen dagoen lantaldea, eszenatoki holtzan dauden musikari kopurua, parte hartzaile kopurua, kukai dantza taldea, zenbat pertsona zeuden holtzan, zenbat pertsona holtzaren atzean, Raiderlanetan, han zegoen lantaldea ikusita, han zegoen muntaia ikusita, igerilekua, sua, argiak, argiztapena oso garestia da, eta argia oso zainduta zegoen, oso zainduta. Argia, soinua, dena nola, ze ondo entzuten zen, dena ikusita han zegoena, benetan iruditu zitzaidan, merkea zela sarrera. Eta gero, bai, ilunbekoa garestiagoa da, ilunbekoa gaine ikuskizuna ez dakigu nolako izango den, baina aurreratu digute ez dela mitoaroaren hau da gidoia izango ez, hasieratik bukaerara. Orduan, ikusi dut jendea prezioaren gatik kexaka, eta ulertzen dut, ze, hau da, hemen askotan aipatzen dugu merkea eta diru gutxi, edo garesti eta diru asko ez direla gauza bera. Izan daiteke diru asko, baina ez garestia. Ezagit, horrelakotan gertatzen da, ospitale bat eraiki behar dute, eta ospitaleak 52 milioi euro, eta zuk esaten duzu, ze garesti, 52 milioi diru kopuru handia delako, baina, gero ateratzen dituzu kontuak, eta lurzoru eraikina obrak, langileak, eta 52 milioi diru gutxi da. Adibide hipotetiko bat jartzagat. Hemen, bai, 55 euro ziren pistakoak, ilunbekoak dira 55 eurotan dirua asko da, egun batean gastatzeko, baina ez da, nik esango nuke, ez dela garesti, eskaini behar duten showa balin bada, mitoaroan eskainitakoaren mailakoa. Eta gainera, ikusi ditut keixaka, jendea Twitterren, eta gainera oso modu desegokian, sekulako exigentziekin, eta ikusi dut jendea trampetan, ikusi dut jendea konparatzen, Nafarroarenako sarrera merkeena, ilunbeko sarrera garestienarekin. Eta orduan, kalkuloa ateratzen, esan ez, igo dala eguneko ez dakizen bat prezioa. Iruko iztuen duela. Eta hori ez da egia. Zuk hartzen balin baduzu, noski, hartzen balin baduzu, sarrera merkeena, Nafarroarenakoa, eta garestiena, ilunbekoa, noski, igoera, eta eguneko hori izan daitekela harrigarria edo deigarria behintzat, baina hori pixkat trampa. Nik uste euskal kulturan badaula militantzia puntu bat ere bai, ez da iten dana militantzi gutxu bat egin dalako, eta nik uste adibidez, peio reparaz edo erdigunean jartzearen, peiok
milaka gauza eko zitula doainik, militantziagatik bakarrikan, horrelako gauza ohitura hori dalako, edo ez dakiz zenbat ekintza doainik, eta beak ere bai segurazki dirua galdu dula mitoarako show honetan, eta jendeak ez ikusten gero ere bai, ze bakozatzen kulturan dirua gastatzia. Zer errexan zagartire batea jun eta zagarroteiko afariat, berrota marrero ordaintzia, baino kontzertu bat eta euskeraz baldin bada ze min ematen digun, baino benetan Zelanda horren atzetikan, esan deuna, dana kontuan eukita eta desgloso bat ingo bagenu, jende asko isilik geldituko zen, eta bestalde molestatzen baizu igual isilikan gelditu eta listo, ulertzen keja bat egotia eta garesti itea jendiai, guk ikusle ez lehaztako lako inungo erroikan diru garestitze horrena, baino hori, zenbako zatzen egun euskal kulturan dirua gastatzea, eta nik bintzat nahi eskiot eman €50 zetaki kebedo bat ikustea, kebedo bati baino, eta kebedo bat igual showa ez dala ez da nivel erdira iristen beken €50 ordaintzituzula, eta pagateituzu, ze kebedo da, eta igual dizu, baina gero hemen horrelako mailako artista dazkaunia, eta horrelako showak zemin ematen dugun, eta zeamurro ematen duen, jendean ignorantziak askotan bai, egia esan. Literal, haibez, guk hori sareko eduki sortzaile bezala ere ikusten dugu. Osea, badirudi ja euskeraz edukia sortzagatik egin behar dugula debalde eta badago batzean lana, osea, badago ideia bat, badago. Eta gero ez diana balio, ze askotan jartzen dena ere da kalitatearen aitzakia. Eske zer da kalitatea? Osea... Eta zenbatetan egin deun lan merezi baino diru asko ziogatik. Eta ez dugu sekula zer esango, ze guk ere badakolako militantzi puntu bat, eta guk ere badakolako kontzentzi bat, badakulako zertan antolakuntza bat, autogestio bat, baino amorro amateu, ze joder hor lan badao, eta ez bazaude prespagatzeko, ez zaude, eta punto, alda ulertu, baino ulerture bai zergatik edan diru hori eskatzen, ez dutela uste kapritxo bat danikan. Nik hemen epatu behar dut, eta orain arte ez dugu aipatu eta ez dut ikusi ez da sareetan jendeak honen inguruan hitz egin duenik, beraz, agian nere paranoia da eta nere iritzia da hori seguro, baina iruditzen zait genero aldetik ere, hemen badagoela gauza bat eta badagoela txalotzeko zerbait, ze askotan aipatu da emakume abeslariek sekulako showa eskaini behar dutela, gizonezko abeslari eskatzen ez haiena. Eta hori ikusi izan dugu, ikusi dugunean, Beyoncé berriro aipatuko dut, baina Beyoncé sekulako soineko batekin, sekulako takoiekin, sekulako dantza eta jira eta bire eta akrobaziak egiten estenatokian, eta hurrengo abeslaria izatea Ed Sheeran txandalen gitarrarekin mugitu gabe. Eta loop batekin bakarrikan, bea eta gitarra bat. Eta bea eta gitarra bat, eta listo, eta eskaintzen hori, eta oso ondo, niri Ed Sheeran ere gustatzen zait, baino deigarria da, publiko bezala baita exigitzen diogula emakume abeslariei gehiago egin behar dutela. Taylor Swift batek egin behar dizula, ez dakit zer eskaini behar dizula kontzertuan, baita igerileku bat eta salto bat eta etxe bat eraiki behar du, eta gero agertu daitekeela Drake dera bakarrik estenatoki daten erdigunean rapeatzen eta ez dago beste ezer inguruan eta ez da ezer gertatzen. Eta hemen daukaguna da gizon bat horrelako showa eskaintzen eta hori ere aizu. Txalotzeko iruditzen zait, ze Euskal Herrian ere ohituta gaude abeslari, kantautore edo gizonezkoak koltzara igo, gitarra batekin edo mikrofonoarekin, eta 3 ordu abesten egon, eta estenatokian ez da kasi beste ezer gertatzen, eta aldiz Euskal emakume abeslariek baita ere, eskaini behar dute, ez dakizelako ikuskizuna estenatokien, eta oraingoan, hori ere aipatu nahi nuen. Bota. Era bat ados esandako guztiarekin eta gainera esango nukela esponentziala dela, claro, zetaki buruz ari gara, ez? Baina eman dezagun zenba musika talde ezain ezagunak, edo egongo direla, ez dakit, edo nun jartzen 5 euro sarrera eta jendea komentario bera egiten, ze garestia da, asko da musika talde, ez dakit, edo formatu txikiko antzeslanak, edo ipuen kontalarik, eta askotan gertatzen, 3 euro ipuen kontalari bat ikusteko, 3 euro, mesedez, sarrera bat da panikoa. Ez liburutekin doain, da. Baina, mai gainen jarriko dugu behingoz, ez dakit. Eta guk artista eselare bai askotan indela autozentsura hori, sarrera bat jarri nahi ez hori, ze bakizu sarrera bat da honean jendia ez dela gerturatuko. Eta guk ja gure burua kalte horiin, eta filtro hori pasa, eta jatiru galtze hori
ja hortikan asteala, ezta? Filtro hortatikan. Eta hori ere bai, joder, eta aipamen bat ere bai, oso ondo da hori bai, horrelako gauzak betetzea euskeraz, baina badaola ere bai, autogestiotikan eta antolakuntza txikia dauden lekutan gaztetxea betetze dituen jendiak, edo betetze zituen horiek, hori ere bai aipamen bat, ze leheno komentatzen onge hemen mikroitxian, ze tabu dan hori, gaztetxe bat ajun eta inorrek kaso ezitia, 3 pertsona bakarrik gotea zuri behira, edo dana dalakoa, hori ere bai guzti ziegia dala, proiektuek ziegi diala, eta oso ondo da hola 15.000 pertsona betetzea, baina errealitate horiek bai hor daudela, eta autogestio hori hor da hola, eta haupa gora jende hori eta gora autogestio hori eta tale txikiak. Era bat ados, nik uste dut militantzia eta aktivismoa artisten partetik ez da inoiz faltako, baina iritsi behar da ja, ez dakit, dignifikazioaren aroa, behingoz. Eta ez da tabu bat izan behar, zure herrian jotzezulako €1 ere eskatziak lotzan baten dizula, ez da. Ez dakit, hor norberak atatzea bere konklusio propioak, danak gaude hemen azkenian prekaritate baten eta artistok ez daka nundikan heldu edo igual gazte esanblada batek ez daka nundik eman. Baina bueno, horire aztertzekoa dela eta itzinin berdala hortaz. Karo, eta militantzia bezala ere egiteko doan edo merkeago, beste leku batzuetatik ere jaso behar duzu gehiago. Osea, da esto. Eta pixkat Goiuri eta Aire, zuek aipatu duzuenari helduz, ere aipatu nahi dut gauza bat. Goiuri aipatu duzuez, beti emakumezkoak egon bar garela erakusten zenbateko. Eta uste dut ere euskal kultura, beste kulturei dagokionez, ere hori ematen dela, ez? Orain, zetakek bete behar izan ditu bialdiz, eta kriston ikuskizuntzar bat egin kontuan hartzeko, eta esateko, wow, eta ja hor nolabait, bai, euskal musika, euskal, eta gero da en plan de, ez, osea, egin behar dugu horrelako gauza handia, ikusteko ze guai eta ze polita den gure kultura eta gure sortzaileak. Ez. Osea, eske, ez. Eta da pixkat, gainera, atzo entzun nituen Benito Lertxundiren hitzak hitz egiten zuela agian dagoela gehiago folklorismoz eta lehen aipatu dut FOMOaren gatik joatearena. Eta egin behar duguna da, euskeraz hitz egin, euskeraz aritu espazio guztietan. Euskeraz bizi. Osea, eske, euskerak hori da behar duena, eta gure kulturak hori da behar duena, kontsumitua izatea, euskaratik, euskaraz, sortua izatea euskaratik eta euskaraz, eske, no tiene más. Osea, eske, TikToken janago pixkat, kokoteraino ikusteaz, euskara, gure altxorra, en euskera no decimos, no sé qué. Da gauza bat, que ezin dut, eta jotzea, las 5 canciones en euskera más escuchadas. O sea, da como, en euskera da etiqueta, da kategoria. Bai, Spotify reala da, entutezu zetak, eta zure lehenengo artista da entunena, eta jartzizu rock radical vasco. ¿Qué tiene esto de rock radical? A ver, eta vasco, no? Etiketa hori ere bai, ez da la elektronika, eta hori, porque, hola, identifikatzea, eta jendeak hola ditu, eta... Bai. Bueno, Arkakuso orain itxaron egin barko dugu. Ze, irairako sarrerak lortu ditugu, baina asko falta da iraia iristeko. Bueno, urte bete egon naiz itxaroten aurrekorako, eta hori aipatuta, iraiaren 6an zetaken biraren edo mitoaren amaiera, eta urriaren 6an, Nafarroaren ara bueltatzen naiz Fermin Muguruzaren azkeneko kontzertura. Nire banoa. Bai, kontzertuz betetako urtea datorki dugu, Esne Beltzaren agurra, ETS-en soldauteko kontzertu hauek baita egin behar dituenak martxoan, Izarok etenaldiaren aurretik ere egin behar duen jira amaiera maiatzean, Chill Mafiaren agurra, bueno, kontzertu asko, hori izen potolo eta zari naiz, gero kontzertuak beti daude Euskal Herrian eta talde berriak sortzen dira, eta horiek ere izango ditugu, eta aipatzeko hastia izango dugu.
Ba, eskerrik asko Iruña, orain, Xabi Tolosa dator gurera, nahi baduzu geratu, eta presa balin badukazu, zoaz lasai asko, baina Xabi Tolosa uste dut ja, hemen dagoela. Kaixo, Xabi. Kaixo, urte horrion. Urte horrion. Bai, noski izan daitekela. Gainera, Bai, ia zeuki genuen konversazio hau, eta esan genuen ekainera arte izan daitekela, orduan. Hori da. Bai, ekainera arte egin daiteke, ez urte erdia. Ze esatea zen da zen, Juri, barkatu? Ez egitzer esan behar nuen. Urtarriaren behatzea dela, orduan, urte berrion oraindik, ez dela esanguratxoa. Norbaitek urte berrion esan dit, noski, urtarriaren behatzea da, guaintxe hasi da. Oraintxe, urte hasi da. Zemuz hasi da zure urtea, ondo? Zen nota ematen diozu zerotik 10-era, momentuz? Urte hasierara 10, noski, edo 25. Aiba. Bukle polita. Vale. Zortzi bat, Iruñek, ondo, Eire? Ba, ez dakit, Ba, nik olako zase, izango nuke. Ondo, optimistak zeate hemen. Hau gustatu zait... Bost bat, Xabi? Bost bat? Ze pasa zaizu? Gero ditzen godu, orduan, eske bestela ez digu debora emango, hemen sekzio aparta marabilloso hontan dena sartzeko, prepatuetan guztiarekin, hala ere, azuzet galdera bat egitea, hasi aurretik, eta da, hau ume txikiek entzuten dute? Eske, ume txikiek entzuten dute, igual ezin dut sekzio egin. Badakizuen nondin ni joan. Edo kriptikoki hitz egin. Kriptikoki hitz egingo du bazpare. Ai, vale, bazpare. Ja, eskolan daude umeak momentu honetan. Espero, Zenean entzuten dute, lan berezi bat egiteko, edo akaso igual daudela guztitan entzuten gure zain. Bueno, baina nik badakit Xabi Tolosa gai dela kriptikoki hitz egiteko, Zaiatu naiz. Igual, claro, batemat igual gaixo dago, eta etxean dago, eta... Hori da. Jende asko dago gaixo, bai. Claro. Hemendik agur bero bat, gaixotik dago guztioien. Hortxe da, denak bigarren kafe hartzen, bai, kafe eman direla, eta hor da, denak, bai, gaur ez ez eskolara joan. Bale, ofizialki sekzioari hasiera emateko, sintonia jarri garko dugu, za? Ondo. Venga, bagoaz. Urteko lehen sintonia. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Orain bai, horrela bai. Orain bai. Gogano kantantza egiteko, sekzioarekin. Urtea oain bai, oain ondo hasi da. Oain artekoak ez da. Abestia agian etzaio gustatu, eta ies egin du arkagusok, Agian, enituk harrituko. Bueno, sentitzen, maite zaitu galare Iruñe. Voltatu da. Voltatu, mentxeago, beltan. Ondo daukagu. Urteari nota ematearena, kurioso eritu zaizen, nik hori egiten duen gauza bada, eta lehengoan ikusi nuen, lehenengo episodioa erderaz Los Años Nuevos, Sorgoien eta konpainiaren lehenengo kapitulo gara ikusi dute, baina... Noa, 3 aste gomendatzen jende danai, da uste urteko serie honena, eske pasada bada. Honena, hortxe egongo da, nik uste iaz ere estrenatzu zuten Querer, alau da Ruiz Azuaren telesaila. Baina, hau itzengo dugu beste sekzio batean, nik uste hemen badagola nun txitxe asko atera daiteke mendikan, komentario asko egiteko. Baina, gaur zerrekin ator, imaginatuko zen duten bezala, nire galdera kriptiko horrekin, da, ze eskatu diogun erregei, ze eskatu diogun urteari, horri buruz hitz egin nahi nuen. Galdetuz baita ere, ondo portatu zareten, baina, imaginatzen ja, beti zuek zinu beto portatuko zinatela, eta zuekin erregeak ere oso ondo portatuko zirela, imaginatzen dut. Osa, denan ondo alde horretarik. Eta horren lotura genekoan propositoekin, edo urte berri ontarako ze proposito. Eta nerea bentsat, zuenak jakindeko nituzke, ez dakit zabaldu nahiko dituzuen, edo nerekin pixkat hitz egin, baina nik bat daukat, eta da,
gauzak lasai hartu nahi ditut, estresa ez da ona, eta askotan sekzioa prestatzen denbora asko inbertitzen dut, eta gauzak lasai hartu behar ditut, eta nire limiteak onartu, ez? Hoi da osasun mentalarekin oso lotuta dago, eta denok onartu behar dugu gauza batzuk egiteko daukagula margen bat, eta margen hortzetik haratago ez degula zertan gure gorputza forzatu, ze gero azkenean okerrago izango da denontzako. Ez dakit ados zaudeten, baina jakin behar dugu esaten ezetz, edo esaten onaino egin den. Ojo. Hoi da, esate izuet, lanean askotan gertatzen zaigu, zuek ez dakit nolakoak izango zareten, nagiak igual, baina lan egiteko intentzio, batez lan bokazioen balin badakazue, edo siniste balin badazue zertan egiten duzuen lana, ni irakasle bezala, noski, hor nago nahi det nunbaitera iritsi eta onartu behar daukat askotan ez ezela iristen. Ez daukatela kapazitatea eta horregatik naiz ez langile okerragoa, ez ezer. Eta sekzioarekin igual, askotan prestatzen ditu sekzioak, ona etortzen ez eta ez du denbora ematen prestatutako guztiari buruz hitz egiteko, eta, onartu behar dut, gauzak horrela direla, eta presentean bizi behar degula, eta nire proposito hori da. Hortxe uzten dut. Nik ez dut ondo ulertzen umeena, zergatik zan enkriptau, umek ez dute behar kompromesurik, umek ez dia... Hori beste duen baitetik zetorrein. Bea, nahi balin badezue, ez dakit batek balin baduka proposito berezi bat, konpartitu nahi duna. Baina kriptikoki edo... Ez, hau normal, izketan gaude, lasai, hemen, bigarra kafean, zizio apartan, eta komentatzen dezue, ze proposito daukazuen. Nik badaukat bat oso azalekoa dena, bi zentzutan, bat superficiala delako, eta bestea delako azalarekin zerikusia delako. Gero baditut sakonagoak baita ere, baina bat badago aurten benetan bai bete nahi dudana, eta da ohera joan aurretik beti, makillatuta balin badanago, ohera joan aurretik beti makillaja kentzea, desmakillatzea. Ze hori da medikoek, dermatologoek esaten dutena, kendu behar duzu makillaja aurpegitik lotara joan aurretik. Teoria badakit, barneratu dut errutina hori nahiko ondo nire egunerokotasunean, baino batzuetan bueltatzen balin naiz goizeko bostetan parranda batetik edo gaueko ordu batetan rodaje batetik edo lanean eta iristen balin naiz eta nekatutan nago ohera sartzeko desiatzen batzuetan kakaplasta guztiarekin sartzen naiz ohera eta aurten benetan nahiko nuke hori ezkertatzea sekula ez gau bakar batean ere. Baina, nahiko nuke etorkizunera begira, baina orain arte bederatzi egun hauetan zenbat aldiz konbitu dutu. Oso ondo, bederatzi hori da. Ez da horatu. Mantentzen, guainik ez. Esaten nun bai begizuloak zeuzkala. Mantentzen zea. Ez da bigarren kafea, zuretzako da 34. Bai, hoi da, ez atzoet nuen bat elorik egin, gaur hobeto egin dutlo, baina egia da, behatzi egun hauetan, baizu, bete dudala momentuz behatzi egun izan dira, baina behatzi egun hauetan bete dut. Beraz, hori azalakoa, gero sakonagoak ere baditut, baina hori beste egun baterako, ez dela gaur... Urrengo sekziorako, ez que bestela ez tiku denbora, mango, esan bezala, dena prestatuten daukan guztiarekin. Baina, nik gure izteak hartuko ditut eta muztuko ditut hemen petxatutan euskan gauza batzuk eta komentatzeko, eta geratuko naiz honako anekdotarekin. Eta hau bai kriptikoki kontatu beharra daukat. Orain dela 30 urte o gutxi gora bera, ez dakit. Claro, nik gauza batzuk entzun ditun eskolan, orain kriptikotasunak. Eta, claro, duda sartzen zaizu, eta nik nintzen nire gurasoei galdetzera honi buruz. Kostazitzen, baina paseatzen ere ginen, uste, ez dakit, larun bat edo igandea, lasai, kaletik, eta momentu batean, pentsamenduan izan ez, galdetuko dut, eta galdera egiten duzu. Aizue, egia da hau.
Eta izan zian, bere momentuan irutu zaten, pixkat kabroiak izan ziala, baina orain gerora irutu zaitu zorantzun politia eman ziatena, esan ziaten. Baina ber, zuk ikusten duzu guk ere, bueno, gure etxean ez dakit beste lekutan egitena, baina zapata jartzen dugu edo zapatilla, bai? Zuk ikusten duzu aitatxo eta amatxo biok jartzen dugula ere baita eta zura nahi jartzen dugula, zapata? Bai. Ordun, a ber, eta galdetu ziaten, zuk ilusioan sinisten duzu? Beste galdera, ume batentzako galdera pixkatola, ilusioan, kontzeptu abstrakto bezala, filosofiko bezala, ilusioan sinisten duzu? Eta ni, bai, ez da horako abutsi izango duen. Eta esan zaten, ba hori da. Eta ni, ulertzen duzu orain, eta ni, bai, zaletza bat izaten rekonozitza, nula, ez zer ulertu. Eta esan entzen, baina orduan entzun detena bai edo ez. Eta horrekin gatu nintzen. Momentuan, gaizki sentitzen zen esan durako, utzi nauten, nahastuta, baina orain denborarekin konturatzen naiz oso erantzun politia eman zidatena, eta azken finean ilusioak ze garrantzia daukan eta ze beharrezkoa den ere baita bizitzako arlo askotan, ilusioarekin bizitzea. Bai. Eta gustatu zait, askotan urte berri honekin jendeak ditulako nolabaiteko propositoak eta modu optimistan hartu nahi ditu gauzak, eta optimismoa baino gehiago, optimismoa batzutan da pixkat Mr. Wonderful. Esaten dizuten, ez kontutan eduki gauza txarrak eta gauza onarekin geratu, eta horrelako esaldiak oso hutsak eta izaten dira. Eta ilusio aldiz, ilusioak ez du alde txarrak edo alde ilunak eta ez ditu ukatzen, baizik eta egiten duna da enfoke bat gauza honetan eta gauza politxetan. Eta gustatu zait, zen ni aurten saiatu naiz edo betzat pixkat ilusionatuago nago. Ez dakit, ilusioarekin hartu ditut gauzak. Adibidez, begira, Luigirekin gertatu dena, badakizu United Healthcareko CEO-a akabatu zuena. Horrek ilusionatu zaitu. Jode, jende asko bai. A ber, ilusionatu nahu batez ere erantzunak. Jendea, hasi delako esan ez, beida, noagoaz. Enei sartuko aktuarekin berarekin, zilegidan edo eztan, hori eztan nire lana. Baina bai gustatu zait jendeak esan dulako, aizue, egia da, oentxez, oso zapaltuta gaudela, eta jendeak aukera bat daukala, altaboz moduko bat daukala orain entzuteko gauzak. Ze beti da, nolait esan da, belarria jarri dute. Hau gertatu eta gero, bazegoen beste aseguradora pribatu bat, estatu batuetan, esaten zuena, hasiko zirela limitazioa jartzen anestesia denborarekiko. Eta hori bota egin dute, atzera egin dute horrekin. Esan dute ez dala. Orduan, derbente, humanismo bat azaleratzen ari da, edo gustatuko litzaidake pentsatzea hala gertatuko dela, eta bastante txukuna iruditzen zait. Atzo, horren ez goatzen aktorearen izena, baina bazegoen aktore bat, bere mansioa Los Angeleseko zuek irentzi dutena. Eta jendea zegoen esan ez, ze pena, ze aktorea ondo iruditzen zait, eta aktore hori zegoen Twitterren, edo X, edo Shitter, edo mierda hontan, esaten hori etzala emergentzi klimatikoarekin zer ikusia etzeukala, baizik eta beste zeo zerekin zeukala zer ikusia. Eta esaten dut, betzait gaizki iruditzen, aber ontatik zeuze ikasten dezun, edo ez, takit, esan dizut, alde txarra ezin dugu ukatu, eta da, jende asko dagoela, etxetik kanpo joan berduna, basoak destruitzen ari dira, beldurgarria da noragoa zen, baina aldi berean, kapazidade bat bali dago, jendea pixkanaka esnatzen joateko edo pixkanaka sentitzeko, azken finean, gizarte bat gerela eta denon artean eraikitzen dugula eta ez gutxi batzuen artean, iruditzen zait ilusio puntu bat dagoela hor.
nire ustez. Baina, bueno, hau itzan bakarrikan, eta barkatu, igual, pixkat, monologo edo bakarrizketan jarriko naiz, baina gustatu zaite adibidez, dago kazetari bat Kiko Llaneras izen da duena, eta urtero egiten du, badaramazki, ez dakit, 5 edo 6 urte, newsletter moduko bat egiten, esan ez, mundua ez doa okerrera baizik eta hobera doa. Eta, zer, moztu egin da? Soinu ezten zuten? Nik entzuten zaitut, Xabi. Eirek ez. Ez dakit, galdu dugu. Agian bakarrik gaude, jakeatu ditugu. Bueno, entzuleak. Agian izan daiteke, ez dakit. Goiuri ondo zaude? Biziri dago, Eire? Bai. Biziri, ez gertatu den? Entzun gehitu zela esaten ben sekretuak kontatu behar genituela eta ilusioaren kontu honetaz kriptikoki edo egin behar genuela eta ez direla fidatzen gure kriptikoki hitz egitearen gaitasunarekin eta zentsura jasan dugu gogorra da, Bueno, barkatu xabizari bakarrizketa Bai, bakarrizketa honetan esaten duen orain, bat ez demora mateko, sekzioa aurrera egiteko. Badagoela kazetari bat Kiko Llaneras izena duna, eta badaramazkila 5-6 urte, rekopilazio bat egiten albiste ilusionantei buruz. Nun urtea hasteko, edo urteari agurre emateko garaian, pentsatzea mundua okerrera baino hobera dijoala. Noski, lehen esan bezala, ezin ditugu ukatu gauza txarrak, baina gauza honak ere hor daude, eta haiei ere jarri bertzeien nolabaiteko foko edo garrantzia. Selekzio txiki bat, albiste aurtengo, edo beto esan da, iazko, albiste honei edo albiste ilusionantei buruz. Munduan, pobrezia estremua minimo historikoetan dago, adibidez. Aur mortalitatea hasian 3 aldiz murriztu da, osea, 3 asko murriztu dela. IESaren kontrako farmako bat Afrikan orentxe oso ondo ari da funtzionatzen eta itxura ilusionantea dauka. Lehen aldiz, hemen Europako Batasunean elektrizitate gehiago sortu da energia eolikoari eta eguzki energiari esker erregai fosilekin baino. Lehenengo aldiz. Gazte, generalean, Espainia mentzat, gutxiago erretzen eta edaten dute. Lehen baino. Eta hori, nire ustez, zerbait ilusionantea da. Desagertzeko zorian zeuden 20 espezie, animali espezie, errekuperatu egin dira eta katalogatu dituzte dagoeneko ez daudela desagertzeko zorian. Arriskuan igual badaude, baina ez desagertzeko zorian behintzat. Amazonaseko deforestazioa gelditu egin da. Gelditu, bentsat ritmoa geratu egin da. Minbiziaren hilkortasuna izugarri jetxi da mundu mailan. Eta horrelako albiste gehiago eta rekopilazio gehiago dauzka. Eta iruditzen zait arrazoia daukara nun, nik ez dut esango mundua hobera edo okerrera di joan, mundua badoa. Baino, egia da, ilusio pixkatekin hartzen balin baditugu gauzak esan ez, ez dakit, igual datorren astean ziniko nago eta hau dena kakazar bat iruditzen zait, baina momentu honetan urtea hasteko garaian gustatu zait ilusio hori hemen izatea. Eta, hori zan pixkate izatea. Komentario bat ezala, loteriarekin. Loteriarekin esaten dute badago jedea pixkat, pixkat kuñao, esatu da, bai, matematika edo estadistika ulertzen ez dutenentzako zerga da, no? Es un impuesto para los que no saben matemáticas. Eta egia da estadistikoki ez dauke inungo loteria jokatzeak ez dauke zentzurik, bat ere. Baina ez ez jokatzen estadistikaren gatik, jokatzen ez ilusioaren gatik, ez da? Orduan, hori da, bizkat, mai dago loteriako garai hile gehiago dauka, bastante hile gehiago dauka, maiek, bai, egia esan. Ilusioa. Berez ez da, ilusioa. Hori. Gabi esaten duzunarekin. Guztiz, ilusio eruditzen zait kontzeptu bat ederra, ez zoik umek gabonetan sentitzen duten ilusioa ederra izan daiteke
maite mintzen zarenean eta lehenengo zure bikotarekin lehenengo aldi horiek eta ilusionatuta zaude ikusten duzu hemen, eraiki dezakezula harreman eder bat, eta hor sentitzen duzun ilusio hori ere ederra da. Ilusioa da zuzendari bat balin bazara eta zure pelikula estreinatzera balin bazoaz, eta hor sentitzen duzun irrika edo tximeleta horiek ere hori ilusioa da. Eta ilusio izan daiteke baita ere, zu balin bazaude zure etxean, eta urtengo udaran Japoniara bidaiatu nahi duzu, eta erosten dituzu, zen bat hilabeteko hilabete lehenago erosten duzu hegaldia, eta hor sentitzen duzuna ilusioa da baita ere. Orduan ilusioa agertzen dituen forma guztietan, iritzait kontzeptu bat, ilusiorik gabe, botzera ninduan horrela pixka bat frase de kantautor. Da que sin ilusión merece vivir. Hori botatzera ninduan ni hemen, ez dakit zer nahi zen ni hemen Ismael Serrano edo... Sol, re, menor, do, pobra zuetarrakin. Ni gainera uste dute bai, optimista hitza erabiltzen dugunean erakusten ari gara gure pesimismoa. Hauxe da, Xabik aipatu ditu titular guzti horiek, albiste guzti horiek, errealitateak dira, baina ez dugu esaten errealismo, esaten dugu optimismo, eta horrek erakusten du gizartearen pesimismoa. Nik uste dut ja gainditu behar degula aro hori ere, beste aro batera sartu behar gara, eta errealistak bihurtu behar gara, baina zentzu guztitan hori ere badelako errealitatea. Hori da. Bai, oso, ondo. Goiuri Ismael Serrano bihurtu da, Mai bihurtu da, ez dakit, Noam Chomsky igual, bastante txukum. Ze ilusioa esan zigutenean Noam Chomsky legintzela eta gero ezkezua zela. Egia da. Horrek ere ilusio egiten du, pertsona hori, zenbat lizildekoa. Gezurra zela, bizirik dagoela. Horiek ere ilusio egiten dute. Eta ilusio egiten digu, Xabi Tolosak bere sekzioa prestatuta ekartzen duenean. Beti, kontrakoa hori da, zuek asmatu dezen zer. Hala ere, bukatu baino lehen, noski, nire akziak, nik publizista puntu bat daukatu oraindikan, naiz da ja dagoeneko hortan lan egiten, eta bukatu behar de sekzioa call to action batekin. Eta call to action da, zuko juri ondo esan dezun bezala ilusioa nun dagoen, nik uste ilusioa izan ditekela goizean esnatzen zera, lehio erikitzen dezu pixkat aireatzeko etxea, eta ikusten dezu eguzkia ateratzen ari dela, eta esaten dezu, gaur ze gertatuko ote zait, ez? Eta hori hartzen dezu ilusio puntu batekin. Orduan, nire eskaera, bai entzulentzako, bai zuentzako, da, pentsatu zerk egingo dizuen ilusioa, datuzen egunetan, edo datuzen hilabetetan, edo aurten bentsat, eta eutxi ilusio horri, eta atope, hemen konpartituko ditugu ilusioak dakartzen gauza politx guzti horiek. Decepzioari buruz hitz egingo dugu ja abenduan. Gaur Xabi bihurtu da coach, personal coach. Baina ez en plan Mr. Wonderful, mesedez, hori ez. Personal coach. Coachak pixka dira berexiak. Eskerrik asko Xabi Tolosa eta besarkada bat Madrilera. Eskerrik asko Arkakuso, zu non zaude? Ez zaude Barainainen Iruñan nengoza? Iruñan. Besarkada bat zuri, eta besarkada bat hemen guain emango dizu edana, ze fizikoki hemen zaudete, eire, eta Maia, Josu! No! Maia! Eire eta Maia, esan dut, eta esan nahi nuen, eire eta Maia, edo Maia eta eire, eta esan dut, eire eta Maia, bueno. Ze ilusio egin. Denok gara eire Maia, denok gara. Entzule, zuri ere besarka bestu bat bihar hementsi izango gaituzu egunero bezala naiz irratean, 10:05 bueltan zuek batzpare 10:00 bizu irratea, eta gu hementsi izango gara zuekin bigarren kafea hartzeko prest bihar. Ostirala da bihar? Bai. Eta bihar ilusioa. Eta bihar nere urte betetze eguna. Bagoaz! Keep calm and bigarren kafea.